Gaur iraiak 4 Ipar Euskal Herriko 51.000 ikaslerentzat oporrosteko lehen eskola eguna izango da. Nafarroako Unibertsitate Publikoko 8.000 ikaslek ere gaur ekin diote ikasturte berriari. Ostiralean izan zituzten ongietorri jardunaldiak eta gaur hasi dira 2023-2024 ikasturteko eskolak. Ipar Euskal Herrian eta ere Katxalin Elizalde Zenpereko kolegio berria estreinatu dute, Seaskaren 5. kolegio berria da hau eta 11 eta 15 urte bitarteko 82 ikaslek hasi dituzte bertan ikasketak gaur. Ikasturtean zehar izango diren erreforma berrietara adi egon beharko dute askok aurten, lehen aldaketa jakina da jada eta basoko azterketa data berriz ekainera atzeratuko dute. Ikasturte hasiera izpide Euskara ikasteko AEK-ko matrikula epeak ere gaur ireki dituzte. Euskaltzaindiaren ekoitzan egin dute kanpaina aurkezteko agerraldia goizean zehar. Aipatu bezala, egun euskaltegi baino gehiago Euskal Herri osoan. Eta horien bidez, beste 11 herritara iristen gara. Baita Euskara ikasi nahi duten enpresetara eta elkarteetara ere. Online ikastaroen bidez, gainera, herritarra dagoen tokaraino heltzen gara. Beraz, hurbil, herritarrak urrun heltzeko. Euskara zabalduko dizkien ateen bidez, urrun helduko baitira. Gaurko magazinean, Eko Ander Romero politologoa izan dugu gurean, gaur egungo Espainiar Estatuko egoera politikoa aztertu eta gaiaz jardun du albistegiaren ondoren izango duzue elkarrizketa osoa ikusteko aukera. Kenduta zikerako dudak argi geratu zen ere zantzetzen aldeko bozka emango zuen. Beraz, protagonismo hori galduta berreskuratu du Urkulluk, eta nik uste dut bik nahiko daudela. Bata da Espainiari begira, eta zer nolako harremana duen PSOE-rekin, eta baita ere, dau beste gako bat EAE-ari begira, bereziki Gipuzkoari begira nun ematen duen azken urteetan EAJ-ren arima subiranista edo independentista hori desagertuta zegoela, ikusi da zer nolako emaitzak esan dituzten azken hauteskundeetan Gipuzkoan, eta horrelako diskurtso, igual, burura etorri aldala estatusaren inguruko debatea, inkluso plani barretzea, eta barrak, Gipuzkoako klabe horietan ere irakurtzen importantea ditzen zain. Elikadura prezioen igoera orokorraren barruan olioa virginarekin gertatzen ari denan nabarmentzen da prezioek gorazko joera eutzi diote. Hego Euskal Herrian litro 10 eurora iritsi da dagoeneko duela urtebete gutxi pentsa ezina zena. Hildo horretan kontsumitzaileak beste landareko ipe batzuei begiratzen hasten diren bitartean, nekazarien erakundeek deitoratu egin dute igoera horrek ekoizleengan eraginik ez izatea eta bai ordea balio katearen beste katebegi batzuetan. Eta jakina da, iraiaren 9 eta 10 Espainiako txirrindularitza buelta igaroko dela Euskal Herritik. Hori dela eta gure eskuketa Nafarroa berriz altxa elkarteak deialdia egin dute, Frantziako turrean egin zen bezala berriz ere errepideak ikurrinaz eta Nafarroako banderaz betetzeko aldarrikapen horrez gain Larraineko mugaz ere mintzatu dira, izan ere itxita izaten da muga egunerokotasunean eta itzulirako soilik irekiko dute. 7 lurraldeko herri gisa, 7 lurraldeko herria gara, gure artean ez dugu mugarik nahi eta gure etorkizun politikoa libre eta demokratikoki erabaki nahi dugu. Kulturan, Festaldeko 15. edizioak Gasteizera hurbilduko ditu telebistako telesail askotako protagonistak. Irailaren 4-tik 9 arte izango da. Egunero 2 estreinaldi izango dira printzipal antzokian, 7:30 eta gaueko 10:00. Horrez gain arratsaldean kaleko ikuskizunak, proiekzioak, Vital Fundazio aretoan eta Profestibal jardunaldiak antolatu dira.
Kaixo, eguerdion, gaur iraiak 4 Ipar Euskal Herriko 51.000 ikaslerentzat oporrosteko lehen eskola eguna izango da. Nafarroako Unibertsitate Publikoko 8.400 ikaslek ere gaurrekin diote ikasturte berriari. Ostiralean izan zituzten ongi etorri jardunaldiak eta gaur hasiko dira 2023-2024 ikasturteko eskolak. Aipatu bezala Ipar Euskal Herrian gero eta gehiago dira euskaraz ikasteko autua egiten dutenak, hala ere gehienak eredu eleanitzeko eskoletan ikasten dute eta institutuan frantsesez ikastera pasatu behar izaten dira. Zehaskako ikastolen sarearen Etxepare lizeoa da eskolako azken 3 urteak osoki euskaraz eskaintzen dituen bakarra eta gaur elkarteak 5. kolegioa estreinatu du Senperen. 11 eta 15 urte bitarteko 82 ikasle izan dira lehenak Atxalin Elizalde Senpereko kolegio berria estreinatzen, Zehaskaren 5. kolegio berria dena. 2022ko abenduan abiatu zituzten zentro berriaren lanak eta abuztu honetan ikasle, irakasle eta gurasoen elkarlanean eman dizkiote azken ikutuak. Ikasturte berri honetako erreforma eta aldaketak ikusteke daude, azken berritasunetako bat basoaren azterketa data izan da, iaz martxoan egin zuten unibertsitatera sartzeko proba, baina aurten berriro atzeratuko dute ekainera azterketa data. Horrez gain Zehaskak jarraituko du basoko azterketa euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzen, ikasleek ikasketak euskaraz hasi eta bukatzeko aukera izan dezaten. Bilbon aldiz, AEKak agerraldia egin du 2023-2024 matrikulazio kanpainaren berri emateko eta bertan izan da Aiara, konta iguzu. Matrikulazioa zabalik da AEKako euskaltegietan. 2023-2024 ikasturteko aurkezpena egin dute Bilboko Euskaltzaindiaren egoitzan eta bertan aurtengo kanpainaren aurkezpenaren leloaren berri eman dute. Euskara hurbil, zu urrun heltzeko. Egun euskaltegien lana ezinbestekoa dela nabarmendu dute, milaka herritar hurbiltzen baitira euskara ikastera zein euskara praktikatzera. Euskal Herri osoan 100 euskaltegi baino gehiago daude, 500 irakasle baino gehiago ditu AEKak eta 12.000 ikasle baino gehiago. Gainera egindako aurkezpenean nabarmendu dute euskal erakundeek dirulaguntzak ematen dituztela. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan B2-irainoko prozesua doainik da eta gainera 30 urte baino gutxiago duten gaztek ze bata baita euskaraz ikas dezakete ere, doainik. Eta aurten berrikuntza berri bat dago, 16 eta 18 urte bitarteko nerabeek, ze bata baita doainik ikasteko aukera izango baitute dirulaguntzei esker. Aipatu bezala, egun euskaltegi baino gehiago Euskal Herri osoa. Eta horien bidez, beste 11 herritara iristen gara. Baita euskara ikasi nahi duten enpresetara eta elkarteetara ere. Online ikastaroen bidez, gainera, herritarra dagoen txokoraino heltzen gara. Beraz, hurbil, herritarrak urrun heltzeko. Euskara zabalduko dizkien ateen bidez, urrun helduko baitira. Ikasketak eta matrikulazioak izpidea HUk eta Lakuako gobernuak presoek bertako unibertsitatean ikasteko aukera sinatuko dute. Iaz ireki zuten matrikula egiteko aukera 2003tik itxita izan baita eta hitzarmen honek normalizazioa ekar lezake.
durante décadas. Estas cosas las niego de raíz. Gasteizen hiri hezitzaileak 230 jarduera aurkeztu ditu 2023-24 ikasturterako. Programa honek 29 proposamen berri ditu ikasturte berrirako. Izena emateko epea gaur ireki da lehentasuna duten ikastetxeentzat, ostegunean gainerako ikastetxeentzat eta hilaren 21 aurrera ikastetxeak ez diren kolektiboentzat. Jarduera hauek oso interesgarriak dira, hirirako, gizarterako eta hezkuntzaren eremurako funtsezkoak diren balioei lotuta daudelako. Egunerokotasuneko jardueretara bueltan Euskal Herriko pentsiodunek mugimendura itzuli dira gaur ere Euskal Herriko herri eta hirietako plazetara 1.080 euroko gutxieneko pentsioa eskatzeko. Halaber, osagarri bat eskatuko die Gasteizko eta Iruñako erakundei. Zer gehiago dakigu Aiara? Hegoaldeko pentsiodunak kalera itzuli dira berriro. Oporraldiari agur esaterekin batera, 1.080 euroko gutxieneko pentsionaldeko aldarria Euskal Herriko herri eta hirietako plazetara bueltatu da beraz. Oharbidez, adierazi dutenez pentsiodunek, hauteskundeak baino lehen, aldirringana jo zuten euren oinarrizko aldarrikapenak hauteskunde programetan sar ditzaten eskatzeko. Eta orain hauteskundeen ondoren, berdin egingo dute eta euren aldarrikapenak gobernu programetan jaso ahal izateko. Gainera gogoratu beharra dago ikasturte honetan Jaurlaritzaren hauteskundeak izango direla. Hala Nafarroako gobernuari zein lakori exigitzen diote 1.080 eurorainoko osagarri hori behingoz ezartzeko. Eta Uribe kostan dagoen pediatria zerbitzuaren prekaritatea salatu zuten hainbat gurasok ostiralean egindako prentsaurrekoan. Egoera horrek haurren osasuna arriskuan jartzen duela iritzita pediatriako zerbitzu duina exigitu dute, ez da Aiara? Uribe kostan dagoen pediatria zerbitzuaren prekaritatea salatu dute hainbat gurasok. Ostiralean horretarako prentsaurrekoa eta protesta egin zuten Plentziako osasun zentroaren atarian. Izan ere, egoera horrek haurren osasuna arriskuan jartzen duela ohartarazi dute. Eta iragarri dutenez gainera, afera legebiltzarrera eramango du EH Bilduk bertan eztabaidatzeko. Urteak dira zonaldean pediatria zerbitzua bermatzen ez dela Eusko Jaurlaritzako osasun sailak ez dituelako medikuen oporraldiak errespetatzen. Eta gainera afera egoera areagotzen da udan, herriko biztanleri kopurua biderkatzen egiten delako, ezta? Eta oraingoan gertaera batek gabeziak agerian utzi ditu, baina gurasoek deitoratu dutenez, gertaera hori izeberaren punta baino ez da. Ospitaleko alta txostenak jarraipen pediatrikoa ezarri zuen urrengo 24-48 orduetan. Hala ere, haurrari dagokion pediatra. Irailaren erdialdera arte ez da lanera itzuliko, eta Gorlizko ambulatorioak ez du ordezkurik. Zolatua ere, Izerpegaren punta da. Egia esan, urtean zehar askotan Barrika, Gorliz, Demos eta Plentziarrietan ez da pediatria zerbitzurik bermatzen. Eusko Jaurlaritzako osasun sailak ez dituelako medikuen oporraldiak betetzen.
Iruñean bestalde kontzentrazioa egin dute Korreoseko garbitzaileak duten egoera salatzeko. Iazko abenduaren 15ean Korreoseko garbiketa zerbitzua Limpiezas Jotako roba enpresak hartu zuen eta ordutik irregulartasunak besterik ez dituztela salatu dute garbiketako langileek. Berriz ere, kontzentrazioa Sarasate pasealekuan. Limpiezas J.Córdoba enpresako langileak dira. Korreosek Nafarroan dituen bulegoak garbitzeko zerbitzuaren esleipedunaren enpresapean garbiketa zerbitzuan aritzen diren garbitzaileak. Izan ere, greba mugagabean hasi ziren agorriaren 28an. Nominen ordainketa atzeratzeagatik protesta egiteko. 50 langileak uztailan hasi ziren elkarretaratzeak egiten Iruñeko Korreosen egoitza nagusiaren aintzinean. Soldatak berehala ordaintzea eskatzeko eta gainera agorriaren ondarrean greba mugagabean hasi ziren. Horretaz gain, langileek salatzen dute Limpiezas J.Córdoba enpresak garbiketaren kudeaketa hasi zuenetik irregulartasun haunitz izan duela. Sí, en principio que nos paguen todo lo que nos deben, pero nosotros lo que queremos es que Correos les rescinda el contrato por todas las irregularidades que durante estos días ya os hemos ido comentando. Langileek ez dute udako aparteko ordainsaria jaso. Ez joan den uztaileko soldata, ez da agorrileko nomina ere. Horri maiatzetik izandako atzerapenak gehitu behar zaizkio eta soldataren ordainketan izandako akatsak. Momentuz beraz, garbitzaileak borrokan, Nafarroan. Gero eta gutxiago gelditzen da Hondarribiko alarde egunerako datorren ostiralean izango baita, hilaren 8an. Aste honetan hautzak harrotu ditu guztion alardea taldeak egindako salaketak. Azaldu dutenez Hondarribiko alardeko musika banda elkarteak kanpainako kidei eskatu die, erantzunkizun adierazpen bat izenpetzeko adieraziz Andreak soilik kantinera gisa nahi dituztela desfilean. Testinguru horretan Hondarribiko alkateak bere iritzia emandu eta dio alardean emakumeen eta gizonen parte hartzea bermatzeko lan egingo duela. Iraiaren 8an ostiralean ohiko Hondarribiko alardea izango da. 26 urte igaro dira emakumeak kalera irten zirela alarde parekide bat lortu nahian. Txiki sortu zen konpainia hura etengabe handitu da urtez urte. Iaz 1000 lagun inguruk hartu zuten parte alarde parekidean, baina bestela ere asko izan ziren gora jaizkibel oihukatu eta txalo harten hartu zituztenak. Oraindik baina lanean jarraitzen dute alarde parekide bakarra eta publikoa lortu arte. Herrian ordea bada talde bat emakumeak alarden kantinera gisa soilik nahi dituztenak. Eta horra Hondarribiko alardeko musika banda elkarteak iragan astean alarde parekidearen aurkako agiri bat sinarazi zien bere konpainiako kideei, gainontzean kanporatu egingo dituztela ohartarazita. Guztion alarde elkartetik erabat gaitzetsi zuten agiri hori eta udalari esku hartzeko eskatu zioten. Udalak jeltzalen esku zegoenak orain arteko alardeetan entzungo egin du, baina aldaketa adierazgarri bat izan da agintetzan. Urteetan EAJ indarran egon ostean Abotsanitz plataforma dago orain, eta dagoeneko aldaketa nabari da. Izan ere Igorren Paran alkateak esan du alardean Andreak eta gizonak ateratzeko lan egingo duela. Nabarmendu du alardea hondarribiar guztien ondare inmateriala dela. Eta alarde parekidearen aurkako agiriari helduta, alkatak argi eta garbi esan izan du udaletxeko eta bere bulegoko ateak irekita daudela, eta idatziak eragiten duen edonor babestuko duela ez baitu inolako purgarik onartu nahi. Dagoeneko Jaizkibel konpainia entxeguekin hasi da ostiralean dena aurreikusi moduan joan dadin. Aurten gainera beste aldaketa bat izango da, Nora Ferreirak hartuko baitu Oian Etxebarrietaren lekukoa, Jaizkibel konpainiako kapitain berria izateko. Politika alorrean Inigo Urkullu lehendakaria konbentzio konstituzionala Espainiako gorte nagusietan garatzea planteatu du.
Zehaztu du Espainiako gobernua premiatu egingo dela konbentzioa deituz gero, eta bertan alderdi politikoek naiz autonomia erkidegoek parte hartzea ezinbestekoa dela esan du. Hauteskundeak ere izango dira hizpide hurrengo hilabeteetan, baina horren baitan oraindik ez du zehaztapenik egin eta 9 hilabeteko azken txanpari ekin dio legegintzaldiak. Joan den astean zendu zen Graxi Etxebere eta Ortzaizen sorterrian egin diote azken agurra. 100 jende bildu da bere ibilbidea goraipatzera. Elikadura prezioen igoera orokorraren barruan, oliba olio birjinarekin gertatzen ari dena nabarmentzen da. Hego Euskal Herrian litro 10 eurora iritsi da dagoeneko. Zer dela eta ikus dezagun. Oliba olioaren prezioek gorazko joerari eutsi diote, eta iragan astetik 10 eurotan saltzen ari dira olio birjina estraren litroa. Duela urtebete gutxi pentsa ezina zen. Espainiako Estatistika Institutuko datuen arabera, oliba olioaren prezioa 128,8 igo da azken urtean, baina birjina estraren kasuan kalitate handienekoan igoera 227 igorakoa izan da. Prezio igoera horren atzen zer dagoen? Alde batetik joan den kanpainan izandako uztaren murrizketa handia dago, lehortearen ondorioz ekoizpena 150 inguru jaitsi baita. Eta horri erantsi bartzaio hurrengo kanpainan antzeko ekoizpena aurreikusten dela. Europako batzordaren arabera aurreko urtean baino 139 gutxiago ekoitziko da. Kontsumitzaileen eta erabiltzaileen erakundeak salatu duenez, oliba olioaren prezioa igo eginda batez ere azken hilabete eta erdian, 1,5ko igoerarekin. Horren ondorioz batez besteko prezioa 8 eurotatik 9 eurotara igo da, eta markaren baten kasuan 12 eurotik gora dago jada. Bada erabiltzaileen eta kontsumitzaileen elkarteak salatu du supermerkatuetan gaur egun dagoen olioa baino askoz merkeago salerosi zitzaiela ekoizleei. Ildo beretik kexu dira nekazarien erakundeak ere. Oliba saltzaileak ez dira prezioen igoera horretaz baliatzen ari, eta ministerioari eskatu diote oliba olioaren ekoizpen katea kontrolatzeko, gerta litezken gehiegikeriak eta espekulazioa saiesteko sektorean zinekazarigan ondorio negatiboak baititu. Argi dago prezio igoera handi horiek kontsumitzaile eragiten dietela, eta horren ondorioz oliba olioaren kontsumoa murriztu egingo dela. Horren ordez beste olio batzuk erabiliko dira, eta kalitate handiagoko eta garestiago diren olioetatik merkeagoetara mugituko dira. Horre galera ikaragarriak ekarriko ditu. Jakina da irailaren 9 eta 10 Espainiako txirrendularitza buelta igaroko dela Euskal Herritik. Hori dela eta gure eskuk eta Nafarroa berriz saltzea elkarteak dei egin dute Frantziako turrean egin zen bezala berriz ere errepideak ikurrinaz eta Nafarrako banderaz betetzeko. Aldarrikapen honez gain, Larraineko mugaz ere mintzatu dira, izan ere itxita izaten da muga egunerokotasunean eta itzulirako soilik irekiko dute. Aurten, Euskal Herrikoak ez diren bi frogek zeharkatu eta zeharkatuko dituzte gure lurrak. Uztailean Frantziako turra Bizkaian, Gipuzkoan, Araban, Lapurdin eta Zuberoan izan genuen. Eta irailean Espainiako buelta, Zuberoa eta Nafarroatik igaroko da. Batzuentzat muga dena, guk egunerokoan zabalik eduki nahi dugu. Gure herritik libre mugitzeko. Gure artean ez baitugu mugarik nahi. Euskal Herriak erabaki erraten dugu orain ere. Guk erabaki nahi ditugulako, bai bi estatuekiko, bai gure arteko harremanak. Herritarron esku dago aldarri hauek kalera ateitzea eta gure arteko adostasunak jostea.
Aldarri hauek tresna bihurtzeko eta tresna horien bidez erabakiak gauzatzeko. Zazpi lurraldeko herri gisa, zazpi lurraldeko herria gara, gure artean ez dugu mugarik nahi eta gure etorkizun politikoa libre eta demokratikoki erabaki nahi dugu. Gastronomiarekin loturik martxan da Arabako pintxoaren 2023ko aste nagusia. Gasteizko eta Arabako zenbait ostalarik euren pintxo hoberenak eskainiko dizkiete herritarrei irailaren 10 arte. Aurten aplikazio berezi bat prestatu dute, honen bidez herritarrek bozka dezaten gehien gustatu zaien pintxoa, horrela erabakiko da herritarren saria. Irailaren 12an berriz, bukaerako fasea izango da, show cooking formatuan eta profesionalez osatutako epaimahaiak irabazleak erabakiko dituzte. Arabako pintxoaren 2023ko aste nagusia irailaren 4tik 12 arte izango da. Gasteizko eta Arabako ostalaritza establezimendu askok lehiaketarako aurkeztu dituzten pintxoak eskainiko dizkiete herritarrei irailaren 10 arte. Lehen faseari dagokionez, hau da Arabako pintxoaren aste nagusiko herritarren saria, egun hauetan erabakiko da. Herritarrek sortu den aplikazioaren bidez edo webgunean bozka dezakete gehien gustatu zaien pintxoa. Irabazleak 500 euroko saria jasoko du. Horrez gain irailaren 12an bukaerako fasea izango da eta show cooking formatuan egingo da. Aurten Gasteizko La Peña Vitoriana Tenis Klubean antolatu da arratsaldeko 5etatik aurrera. Egun horretan sukaldari guztiek euren pintxoak aurkeztuko dituzte gastronomiaren arloan prestigio handia duten profesionalek osatutako epaimahaiaren aurrean. Zaporea, originaltasuna, errezeten aurkezpena eta tabernako zerbitzuaren testu inguru barruko bideragarritasuna besteak beste aintzat izango ditu epaimahaiak pintxo irabazleak aukeratzeko. Ekitaldiak sarrera librea du eta sari banaketa 7etan egingo da. Urrezko pintxoaren establezimendu irabazleak 2000 euro jasoko ditu, zilarrezkoak 1000 euro eta brontzezkoak 500 euro. Jarraian Eneko Ander politologaren elkarrizketarekin utziko zaituzteo. Bada 12:30 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako hemen dugu gaurkoan gurekin Eneko Ander Romero politologoa. Ondetorri. Opa, egunon. Eta tira ez, udara honetan gai nagusitariko bat bai izan dela ez, Espainiako gortetarako hauteskundeen ondorenak eman dituenak, hori izango dugu gaurko honetan hizpide nagusi, hala ere egia da azken egunotan foku politikoa edo nolabait esatearren bai Inigo Urkullu lehendakariak bereganatu duela hain handi batean, izan ere konbentzio konstituzional bat proposatu dio Madridi, guztizko erreakzioak eragin ditu honek, ez dakite, zuri nola iritsi zaizun berri hau? Nik uste dut Inigo Urkullu eta bere komunikazio ekipo orokorrean oso inteligente izan dela. Hauteskunde hauen emaitzak ikusi da nola Euskal Alderdiak, bai EH Bildu, bai EAJ, noiteko bere botoa ja konprometitua daukatela. Hasieran EH Bildutik esan zuen Sánchezen alde egingo zuela Espainiako gortetan, eta EAJ kenduta hasierako dudak argi geratu zen ere Sánchezen aldeko bozka emango zuen. Beraz, protagonismo hori galduta berreskuratu du Urkulluk, eta nik uste dut bi gako daudela. Bata da Espainiari begira, eta zer nolako harremana duen PSOErekin, eta baina baita ere, dau beste gako bat EAEari begira, bereziki Gipuzkoari begira nun ematen duen azken urteetan EAJaren arima subiranista edo independentista hori desagertuta zegoela, ikusi da zer nolako emaitzak esan dituzten azkenengo bi hauteskundeetan Gipuzkoan, eta horrelako diskurtso, igual, burura etorri aldala estatusaren inguruko debatea, inkluso plan ibarretzea, eta barrak, Gipuzkoako klabe horietan ere irakurtza importantea iruditzen da zait.
Gainera, egia da Espainiako hauteskunde hauek eta gero utzi den panoramak berak argi erakusten duela lurralde gaia bera mahai gainean egongo dela, ez izan Kataluniatik datozen alderdiengatik edota Euskal Herriko alderdiengatik, eta hor bai EAJak aipatzen zuela, ez zela bat ere edo guztiz gustora azken 4 urte hauetan Espainiako gobernuarekin eta bereziki PSOErekin izandako harremanetan, ez aipatzen entzun izan dut inoiz Aitor Esteban ere esaten, ez Euskal Herria Bilduk lekuak kendu izan diola Espainiako gorteetan EAJari, beraz aipatzen zenuenari tiraka ere ez argiago egon daiteke harremanak hurbiltzeko estrategiaren parte badela iragarpen hau? Bai, hor alde batetik dauz hainbat kontu. Lehenengoa da lurraldetasuna dela. Egia da orain momentu honetan, konjuntura honetan, bai Kataluniatik, bai Euskal Herritik tiraka, bereziki Kataluniatik tiraka, gaia mai gaineratzen dela, baina ikusiko da zer nolako ibilbidea duen. Eusko Alderdi Jeltzaleak esan du deseroso dagoela, baina ez berez lurraldetasunari dagokion gaian, ezin dugu ahaztu Eusko Jaurlaritzan Alderdi Sozialista baitare dagoela, eta inkluso EAJak kajoi baten saltu du estatusaren inguruko eztabaida, ezta? Baina bai oso argigarria da konbentzio konstituzionalaren kontzeptua eta mai gaineratzea. Esaten nun ere bi gakoetan ureltu behar dela, EAeko gakoan, esan dut, eta Espainiako gakoan. EAJak egin dio favore itzela alderdi sozialistari. Zeduan dio Juntzekin eta RC-rekin, baina bereziki Juntzekin negoziatzeko bidea, zuzenean. Hori da EAJak egin duena. Imaginatu Juntzek eskatzen duela konbentzio konstituzional bat. Hori ezingo zan egin, antikonstituzionala da, baina EAJak eskatu du alderdi nazionalista moderatu bat. Feijóo egon da oin arte ez bere bostuak eskatzen. Beraz, PNVk eskatutak nolabait konbentzio konstituzionala posible izateke. Kitzinez, hipotesi bezala ikusiko dugu honen ibilbidea. Beraz, nik uste dut favore handia egin diola PNVk alderdi sozialistari, ikusiko dugu horren ibilbidea, egongo dan, ez da egongo, baina gako edo klabe horretan iakoriko nukenik. Bai, ez bereziki Juntz aipatzen zenuen analisi honetan eta tira ez hor badago Puigdemonten iragarpena nola biharko egunarekin, asteartearekin, ez markatu nahi dituen negoziak eta prozesuaren markoa beran, hala ere egia da gaurko honetan Sumarreko Yolanda Díazekin ere batu egin dela, lurraldetasunaz aritzen garela ez da nolako importantzia izan dezake gaiak berak, ez, gobernua bera osatzen bada. Nik uste dut, legegintzen lehen azikera hontan berebiziko garrantzi izango dela lurraldetasunaren inguruko diskurtzoek. Ikusiko du gero praktika. Baina diskurtzak oso garrantzitsuak izango dira. Eta bereziki gobernua Juntzen esko dagoelako, hori ezin dugu ahaztu. Imaginatzen dut, Puigdemontek eskatuko duela dena, horretara, hurbiltzen zara negoziazio batera, guztia eskatuko du, autodeterminazio eta amnistia, eta ikusiko dugu nola bideratzen den. Eta ikusiko dugu nola RC-rekin ja prometitu zen bere garaian eztabaida mahai bat, eta horrek ez dituen fruituak emon, orain ez da inaz izango konbentzio konstituzional bat aipatzerekin, atzetik zeozer egon beharko da. Margarita Roblesek esan du, hitz egin du, irtenbide individualizatuen inguruan, indultuei begira eta bar, eta justo Margarita Robles ez da, edo zein, alderdi sozialistan, justo enmarkatzen du kontserbatoraren diskurtsoa hain askotan. Ikusiko dugu Puigdemontek zer eskatzen duen, eta zer dagoen prest onartzeko. Hori izango da importantena, zer dagoen prest onartzeko. Gainera egia da, diada inentzutetsua baden diada aurki izango dela, iraiaren 11an bertan, egia da independentismo katalana ez dela bere onenetan aurkitzen, Juntzez ari ginen tarteka RC ere aipatu dugu negoziaketa hauek erun arteko distantziak oraindik eta gehiago aldendu ditzake? Gehiago aldendu aldira, hori litzateke galdera, ezta? RC eta Juntzen arteko harremana oso kaltetua dago. Nik kontrako esango nuke edo, kontrara planteatuko nuke. Haien negoziazio hauek ikusita bereziki Juntzek hartu duen pisua eta RCek galdu duen pisua, igual ate bat irekitzen du haien arteko estrategia partekatu batera. Ez dut uste geratuko denik, zintzoa izan da, baina aukera hori sortzen du. RCen eta Juntzen arteko harremana ez dut esango apurtuta dagoenik, ez dagoelako, baina oso txarra da, ikusi dugu udal hauteskundeek emaitzak zeintzuk diren. Eta
ezin dugu ahaztu, Pre-Aragonezen gobernua ez dela gobernu estable eta indartsu bat. Beraz, Juntzek Kataluniako klabetan jokatuko du beti, eta ez dauka arrazorik beste hauteskunde batzuetara joateko segurenik, baina ikusiko dugu zer dagoen preste onartzeko. Eta harremanez gabiltzala gurera nolabait estrapolaziorik egin halko litzateke ez hor EAJ eta Euskal Herria Bilduren artean izan ere, ez dakitez, inbestidurez gabiltzala esaterako EAJaren buru nagusiek bai argi utzi izan dutela edo aditzera eman dute ez, Feijóoren inbestidura bat ez luketela babestuko, hala ere alderdi barruko beste hainbat kiden hitzek ez, aditzera eman dezakete, tira ez, albidetu halko litzatekela ikusi ditugu, aipatu dituzu orain ez, Kataluniako udal eta hauteskundeen emaitzak, hemengoak ere ez, tira ez, azpimarratzekoak badira, zeren norabide aldaketak ekar ditzazkete, harremanak gurean aldatu daitezke? Galdera laburra, ez. Erantzun laburra orkatu, ez. Zergatik, zemen testuinguru asko oso desberdina. Katalunian egia da Junts eta RC harreman oso txarra edo okertua daukatela, baina helburua, printzipioz, helburu ideologikoa partekatua da. Teorian, ditzen ez, eta dela independentzia. EAen biziari ganena da gobernu trukaketa bat. EAJaren gobernu batetik, EH Bilduren gobernu batera. Beraz, hor oso zaila izango da elkar ulermen bat. Hor konkurrentzia politikoa, konkurrentzia elektorala oso handia da. Gainera ezin dugu ahaztu, zerbaitik gertatzen ari da estatu mailaren eskuman. Hau da, eskuman bere ordenatzen ari da. Bai Vox, bai PP, baina baita ere Juntzen, baita ere EAJan baitan, eta EAJaren baitan zera. Hainbat pertsonek esan dute igual Feijóoren gobernu bate albidatu dudala, ezta? Eta ikusi dugu nola bai Gipuzkoan, bai Gasteize, bai hainbat udalerritan, nola EAJak behar izan dituen PPren botoak. Hauteskunde zikloa EAen ez da amaitu. Hor daude lehendakaritzarako hauteskundeak edo parlamentuarako hauteskundeak. Eta ez ditzateke zorra izango hurrengo hauteskundetan Urkulluk edo EAJaren hautagaiak behar izatea PPren boskak. Beraz, hemen entente bat edo ulermen bat, inkluso edo negoziaketa bat EAJ eta EH Bilduren artean, ez dut uste interesatuta daudenik. Gainera aipatzen zenuen nola Jaurlaritzaren kasuan ez, azken kurtsoan sartu berri dela, nolabait esatearren espero genitzazke, hala ere, norabide aldaketak agian hainbat esparrutan edo behintzat importantea bai izango da ez, une oro, azkenan, kanpaina aurre batez hitz egiten egon gaitezke? Bai, etengabeko kanpainan gaude. Hau Holanda eta azken urteetan etengabeko kanpaina bat murgildu gara. Eta gauza guztiak kanpaina logikarekin irakurri behar dira, tamales edo sortez, ez dakit. Eta EAJak badauka aurrean arazo handi bat, bere hegemonia, erudizko hegemonia hori galtzen ari dela. Pasau da, hiriburu guztiak eta diputazio guztiak gobernatzetik, hor arazoak eukitera. Bereziki Gipuzkoan, baina Bizkaian gero eta gehiago, eta Araban, ikusi da, nolabait, jokoz kanpo aritu direla. Egia da, hauteskunde bakoitzak desberdina dela, eta EAen boska aldaketa nahiko nabarmena dagoela. Ez dut esango handia, baina nabarmena dagoela segunetan zentzu diren hauteskundetan. Eta hauteskunde municipalen edo estatu mailako hauteskundeen emaitza ezin da estrapolatu modu zuzenean. Baina EAJaren baitan hainbat abotza entzun dira Gipuzkoaren inguruan, Iñaki Arasagasti behin baino gehiagotan idatzi du zer gertatzen ari den Gipuzkoan EAJarekin, hor aldaketak etorriko dira. Zein zentzutan, zein arloetan, ze perspektibarekin, oraindik argitzik dago, baina azken kurtso politiko hau oso garrantzitsua izango da. Nabarmena da, ez dagoela argi zeintzuk izango diren lehendakaritzarako hautagaiak. Ez Euskal Herria Bildun, baina baita ere, Iñigo Urkulluk esan zuen pasaren egunean, baloratu beharko zuela pertsonalki zer egin. Eta ikusiko dugu Alderdi Sozialista endeko ondizarekin mantenduko dan, edo Sumar Podemos mundu hori zer egingo duen, eta PPek zer egingo duen. Baina gauza asko oso irekita daude, eta kultzu honetan zehar itzi joan beharko dira.
Adi egon beharko gara iragarpen bakoitzeran, eta tira indarra, edo bintzat gurean, indarra eta galdu duten alderdi erreparatuta orain ere Sumar aipatu zula tarteka, tira investiduran badagor jokoa Feijóo eta Sánchezen artean, gero, hori Junts dela, edo tira beste alderdi batzuk direla nora mugitu pelota bera, eta hor badaukagu ere Sumar, gainera guztio geunden zain, aste arte da Puigdemontek, tira zer nolako markoak ezarri, eta gaur bertan Bruselan da une honetan bilera egiten, amabietan hasita Yolanda Díaz Puigdemontekin, zer tokitan geratu zaigu Sumar, aipatzen genuen eskema guzti honetan? Esan duzu, justu, hemen daukagu Sumar. Hemen dago, nun dago Sumar. Yolanda Díazek egin du apostu oso interesgarri bat. Bere garaian, igual Iñigo Errejonek apostu hori egin zuen, Podemosen hasikeran ere Pablo Iglesiak egin zuen, eta da alderdi bat sortu mediatikoki eta goitik bera. Eta zer gertatzen da, oinarria ez duzunean, urrengo ziklo elektoral baten igual ondo non alzaizu. Bitan ere, baina denpora pasa hala, oinarri hori behar duzu. Sumar dago guztiz jokuz kanpo. Bere barne gatazkengatik, legebiltzar talde gatazkengatik, baina baita ere alderdien artean, Yolandaren figura nola berri dartu, Sumarrek arazo bat dauka. Orokorrean, zueren ezkerrean dagoen mundu hori arazo bat dauka, eta antolakuntza arazo bat. Saiakerak daude, Yolanda Díazen taldea oso talde efizientea izaten da orokorrean, eta teknikari begira oso, eta bereziki komunikazioari begira gauza oso interesgarriak eta oso onak egiten dituzte, baina jokuz kanpo geratu da, guztiz. Espainiaren ezkerra da Pedro Sánchez momentu honetan, eta Sumarren espazio hori guztia kau dago. Pentsatu beharko duzen izango da bere estrategia, berantolatu, eta nik uste dut oso inteligente izan dela Puigdemontekin bilera hori markatzeko bisagra direla oraindik, eta oraindik Sumar zerbaiterako balio duela, baina momentu honetan jokuz kanpo dagoela esango nuke. Eta aipatzen ditugun, eskema posible guzti hauetan ere, Feijóok eman dio giltza Sánchezi, alderdi independentistek, eraginik ez izateko, kasu horretan proposamena bazen, 2 urteko legegintzaldia bere esku uztea, eta gero hauteskundeak berriro ere deitzea, horri nola erreparatu altzaio? Nik bi logika aurkitzen ditut. Bata erreala praktikoa eta bestea programatikoa, estrategikoa, elektorala, esango dugu. Lehenengoa da, alderdi popularra da eskumako alderdi bat, eta eskumako alderdiak boterea behar dute, eta botere instituzionala behar dute, bestela galtzen dira. Eta nik uste dut dela nolabaiteko oihu desesperatu bat botere edo administrazioa berriz berenganatzeko. Behar dute, daukate haien kargo publikoak, daukate haien kargo intermedioak, behar dute estatuan egotea. Ezin diete bere buruari utzi, kudeatu gabe egon. Hori alde batetik, eta bestetik nik uste dut dela, beste oihu desesperatu bat aurkezteko haien burua ez Voxen lagun bezala, baizik eta zentroko pertsona moderatu giza aurkezteko. Eta zentzu horretan, igual boska batzuk arrastatu nahi izan ditu, baina ikusita zenolako kanpaina egin duten, eta ikusita santzismoaren inguruan ezin zara pasatu Perro Sánchezik elkarrekin gobernatuko dugula esatera. Ezin zara hori pasatu, ez da logikoa. Adituek ulertu dute, komunikazio adituek ulertu dute egin aldutela, baina nik uste dute publikoak ez duela onan irakurri eta publikoak ez diola moderazio hori erosten. Agian gainera Espainiako erregeak ez bera proposatzea ere, agian aipatzen duzun estrategia horren barruan ere egon daiteke izan ere ez, aukera gutxi izanik, nahiz ez dakit tradizioaren izenean ero egin alzuten hori, bada parte aipatzen zuen horrena. Oso ikusgarria izan zen, nola atzoeren egun, aldi berean, bai Alberto Núñez Feijóok, bai Isabel Díaz Ayusozek hitz egin zuten ekitaldi berean. Eta bi diskurtsak kontrajartzea oso erraza da. Eta diskurtso nagusia esan Feijóorena. Esan orain Feijóo paktista, moderatua, hauteskundeetan ikusi ez duguna. Eta gero, Ayusoren diskurtsoa dela benetan, Espainiako eskumak erabiltzen duen diskurtsoa. Santzismoa, diktadura, askatasun falta. Nik uste dut hor disonantzia bat dagoela kudeatzen zeiatzen ari dira.
baina peperen bandazo horiek ez dira ulergarriak. Eta ez dira praktikoak. Ez du lortzen zoeren parte bat, segurenik hori bilatzen du, ez da, zoeren parte bat berenganatzea. Gainera, inbestidura datak ere eman du zer esan asko, iraiaren 26 eta 27an dago jarrita data bera, oraindik gelditzen dira aste batzuk horre ere, agenda politikoa bete egin behar da. Hori izan da Pedro Sánchezen eta orokorren zoeren hipotesia hauteskundeen ostean. Gero eta gehiago hitz egin Feijóok, gero eta boto gehiago galduko ditu. Hau da, Feijóo irudi nazional edo estatal bezala, bere episodio osoarekin jauzi egin zen hauteskundeetan. Eta nik uste dut, hipotesia dela, utziko diogu hitz egiten, eta holan irudikatzen dugu nola da gara, zoe edo kausa. Eta, bueno, horregatik Pedro Sánchez dago desagertu eta egun hauetan, ez da, utzten du alderdi popularra desastatzea eta haiek etorriko dira hau guztiak konpontzera. Zegia da, behindik egunak badaudela aurretik eta normalean alakoetan ez azken momentu arte intriga edo mantentzea izaten da ohikoa, agian horren zain izango da. Baina ez dago intrigarik, nik uste oso estenatoki argi baten aurrean gaude. A ber, Espainia da, batean tamaiazo bat aurkeztu agertu alda, eta ez dakizen bat abstentzio agertu ez dakizen alderdietan edo alderdi sozialistan, eta batean, pum, Feijóo heltzen da gobernura. Baina ez dut uste estenatoki horretan gaudenik, danok badakigu zer gertatuko dan, eta utzi dute egoera hau luzatzen, Feijóo desgastatzeko. Kontua da, Feijóoren ostean nor helduko da, eta hori bai izango da interesgarria. Gainera askok hitz egin izan dute inoiz berriro hauteskundeak egiteaz, baina ere geroz eta argiago dago kalterako, alderdi askorentzat ez, kalterako baino ez liratezkela izango. Bai, nik uste dut orokorrean Espainia estatu mailan, Espainia nazio gisa ulertuta, da Katalunia eta Euskal Herria gabe, bipartidismoaren buelta oso harria dara, PP, PSOE. Eta berriro baldin badaude hauteskundeak, indatuko dira PP eta PSOE. Ez zuten espero nik uste zala Espainiako beste nazioetan edo estatuaren beste nazioetan zer gertatuko zen, eta benetan jende hori edo boska horiek klabeak izango direnik. Itzen ez zuen espero alderdi popularra. Bi estenatoki daude, ez gehiago. Hauteskundeak errepikatzea edo alderdi sozialista gobernuan amaitzea. Alderdi popularrak momentuetan oso zaila dauka. Insisto, Espainia da, edo zer gauza gerta daiteke. Ikusi dugu azken hamarkadetan, ez da, bereziki azken hamarkadan. Bitu Pedro Sánchez, mundu guztiak esaten zuen desagertuta edo 2016an, ez zan inor eta batean heldu zen gobernura inoir espero zuen zentzura mozio batekin. Edo zer gauza gertatu daiteke. Baina alderdi popularrak oso zaila izango du. Beraz, bukatze aldera Eneko Ander, zure ustez azken edo agian ez, nahietatik baita ere hitz egin daiteke batzuetan, zein argazki izango dugu hilaren 26 eta 27an? Ez da nahia, ez daukat osari zein dane nahia, baina analizi partera joaten magara, daukagu Espainiako eskuma bat guzti inoperantea dela, Voxen esaterarekin, baina Vox krisi sakonean dago, da, hauteskundeak errepikatzen badira, segurenik alderdi popularrak irabaziko ditu boskak, baina ez du balio, hemen aritmetika parlamentarioa zari gara, ez horik bosken... Zera, beraz, eskumaren gobernua nik deskartatuko nuke. Gero dekogu, alderdi sozialistaren gobernu ahul bat, posible litzatekena, horrekoan posible izan da, eta ikusiko dugu zenbat irauten duen, gainera Espainiako hauteskunde zikloa agortuta dago, hau da, europearrak etorriko dira, baina berdin du. Eta beste aukera bat oso faktible ikusten duena da hauteskundeak errepikatzea. Baina hori, segurenik Juntzen eskut dago. Eta hor, Kataluniaren klabe internuak, hauteskunde autonomikoak sartuko dira jokuan. Beraz, hori ez dago zikira Pedro Sánchezen esku. Juntzen esku dago. Beraz, gertatzen delarik argi dago ere gurean, ez? Eta tira, ikusteko dago, ez? Urkulluek hauteskundeak aurratu ditzaken, ala ez, izango du eragina baita ere? Noski. Ziklo hasikera edo amaiera baten gaude, ez nago
oso seguro, baina aldaketak etorriko dira. Ez bada gobernuan, izango dira aliantzetan, diskurtzetan, agenda politikoan, EAeko hauteskundeak gakoak izango dira datorren hamarkada markatzeko. Eta ikusiko dugu ea zer nolako balantza edo zer nolako testuinguruan emoten diren. Aipatu ditugun guzti hauen zain geratu beharko gara oraingoz, Eneko Ardener, mila esker gurekin gaur izatearren eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Urteak aurrera egin ala, euskaraz bizitzeko eskubidea eta euskararen normalizazioa erabat oztopatuta, mugatuta edo aitortzarik gabe dugula euskararen lurralde osoan. Eta hau praktikara eramaten denean, detarrek aurkitzen dutena da, bai administrazio publikoan euskarazko zerbitzuak jasotzeko oraindik oztopoak dituztela, euskaraz kontsumitu alizaterakoan ere oso zaila egiten zaiela, baina baita euskaraz ikasi edo euskaraz lan egiteko ere oztopo nabarmenak daudela. Zera, zenbakiena, erratibua dela, ez? Oso, beti ere hau lagin bat da, bai? Hizkuntza eskubideak bermatzeko neurriak hartzen direnean, ezin direla horiek diskriminatzailetzat jo, eta ezin direla horiek gutxietsi. Beraz, hori, dei egiten diegu bai gizarteko alderdi, eragile eta herritar guztiei pixka bat arduraz jokatzeko eta gure hizkuntza, gure izaera eta herri honen muina den euskararekiko ere jarrera eta bateragune bat lor ditzagun. Arabako landa eremuan, Arabako ozean hain zuzen ere, osakidetza desegiten ari direla salatzeko egindako mobilizazioen ostean, ELA sindikatuak osasun zentroetako langileak grebara deitu ditu apirilaren 27-rako. Duela aste batzuk lurraldeko herrietako osasun zentroetako profesionalek eta pazienteek zenbait mobilizazio egin zituzten. Eusko Jaurlaritzak aurreikusi duen lan berrantolaketak eragina izango duela pazienteen arretaren kalitatea eta langileen baldintzetan salatu zuten. Orain ELA sindikatuak greba deialdia egin du. Sindikatuak kritikatu duenez, Arabako landa eremuko osakidetzako langileek 25 urte daramatzate asteburuetako etengabeko arreta kontratu partzialekin eta behin-behineko kontratuekin eskaintzen. Horrekin batera, azaldu du lepera atera nahi dituztela kontratu horiek, baina salatu duenez, iruzurreko kontratuak dira eta plaza horiek aspaldi sortu behar zituzten. Aterako diren plazei gainera ez diete funtzio berriak ematen zerbitzua hobetzeko. Beraz, erabiltzaileek ez dute zerbitzu orain arte daukaten zerbitzua hobetuko. Baizik eta landa eremuko arreta zuzen eta hurbila zena, osakidetzak egiten duen planteamenduarekin desagertuko da. Gauzak horrela, apirilaren 27ko greban 3 aldarrikapen zehatzak izango dira hizpide. Lan baldintzei eustea, langileekin negoziatzea eta ordezkapenen 100% bermatzea. Osasun sailari eskatzeko egoera desblokeatu ditzan eskatzeko. Guk daukagu negoziazio borondatea. Larria dela, ez dugula ikusten jarrera aldaketarik osasun sailaren partetik, sailburuari eskatu geniola sektorialeko biletara etortzea. Pasadan astean egin genion eskaera formala, ez dugu erantzunik jaso. Osasun sailari argi eta garbi esateko ez dugula onartuko osasun publikoaren desmantelazio prozesu hau, eta berriz ere deitzen ditugu negoziazio mahaira, benetako negoziazio bat egitera. Hurrengo hilabeteko grebetarako deialdia egiten dugu, eta negoziazio hori gabe ez dugula beste irtenbiderik grebara joatea baino.
Gezaltza Añanan kokatuko den ekoetzea Arabako lehena izango da eta Bizkaian eta Gipuzkoan daudenei gehituko zaie. IOB ingurumen jarduketarako sozietate publikoak lizitaziora atera ditu zentroaren obrak. Proiektu honekin biodibertsitateari, klima aldaketari eta ekonomia zirkularrari buruzko politikak pertsonekin konektatzea lortzea nahi dute. Ekoetzea Gatzaraneko antzinako biltegi handiaren eraikinean kokatuko da. Hau da, Gatzaranean zeuden gatz biltegi garrantzitsuenetako batean. Proiektuak arkitektura bioklimatikoaren, ekodiseinuaren eta ekonomia zirkularren printzipioak aintzat hartuko ditu. Gainera, ingurumena eta osasuna errespetatzen dituzten produktuak, materialak eta sistemak erabiliko dituzte. Oraindaino zenbait lan gauzatu dira, hala nola irakurketa estratigrafikoa, zundaketa arkeologikoak edota lan tekniko arkitektonikoak. Añanako ekoetzea proiektua diseinatzeko lanek 120.000 euroko inbertsioa izango dute eta aurreikuspenen arabera abenduan hasiko dira. Abiadura handiko trena tarteko Frantziak eta Portugalek Espainian dituzten enbaxadorekin bildu da Iñigo Urkullu lehendakaria. Atlantikoko makroeskualde baten beharra adierazi die enbaxadorei. Jaurlaritzak Euskal Herrikoa 2030erako lotu nahi du Europa iparraldearekin. Frantziak ordea Europako Batasunarekin 2030erako bordele eta akize zati egiteko konpromisoa hartu zuen. Orain baina 2052erako atzeratu du proiektua eta horrek are gehiago atzeratu